Gaztainazpirekin ere argi ibili beharra dago, batez ere zigor iturrietak bezain beste hitz egiten baduzu. Baina zer dute horiotarrek hain azkarra serretzeko? Kostako kresala izango da. Lokatzen euri gehien egondan urtetan, ez da zer pasa. Eta bero ginean urtean 2011an nirak iten eskatzen dut txiki bat. Bai, bai, irakurri dut. Txin da, itxin. Txorien. Bakarrik erua juteitxok, normal eskerretik. Hapa, Ibor! Beti eskerretik, beti! Tapetan hau aldeka zuen, tapetan haino. Zer da tapetan? Tapetan ez aldak izu, zer da. Ez. Hau aizteko. Me pone la cabeza, tío. Me tiene loco. Eta oso baten etxen, ote zala. Etxean biziz. Me kautu azuaz. Venga, laizter behar. Segitxo, gaurre. Venga. Eperri zatet, isilik. Vamos a hacer la variante, petan. Isilik, eta eguna zora garriado. Venga, hau eman.